Amaikak eta 9 minutu pronostikoak betez, 22 eta 12 irabazi diete Salaberriak eta Gaskuek Amiano eta Eskirozi binakako B-serie txapelketako 3. kanporaketan, honen bestez finalerdiak erabakita geratu dira, batetik Dario eta Loza eta Murua eta Gabirondo zuzenean sailkatu ziren final laurdenetako ligaxkatik, ondoren aste artean 3. eta 4. arteko norgehiagoka hori irabazi ostean Peñak eta Salaberrik lortu zuten sailkapena, eta gaur Azkoitiako Gurea pilotalekuan bertan jokatu baita norgehiagoka Salaberriak eta Gaskuek egungo txapeldunek irabazi dute, eta honen bestez berriro ere finalerdietan izango dira eta txapel hori borrokatzeko oraindik bizirik egongo dira esan dugun bezala. Batetik Salaberriak eta Gaskuek aste artean galdu egin zuten Tolosako Beotibarren Peña eta Salaberriren aurka, aldiz Amianok eta Eskirozek irabazi egin zieten ia labiziko partida Senarri eta Ugarte mendiari. Honen bestez gaur aipatu moduan Azkoitiako Gurea pilotalekuan egin dute topo, eta hasiera gogorra izan du partidak. Bi atzelari oso seguru dira Eskiroz eta Gaskue, behar bada Gaskue kolpez luzeagoa eta biziagoa dela esan daiteke, baina norgehiagoka hasiera oso berdinduta joan da, hala ere berehala egin dute ies Salaberriak eta Gaskuek. Esango nuke Unai Amiano gaur ez duela espero zen parte hartzerik izan aurreko kuadro horietan, etzen gainera normalean behintzat ez da izaten aurrelariak arriskatzen diren norgehiagoka horietakoa, ez delako erraza, ez hainbesteko tentsioarekin errematean eta asko arriskatzea, baina gaurkoan ere Amianok hori behar bada behar zuen, atzean kontuan izanik Gaskue pilotari luzeagoa eta biziagoa dela, baina ez du lortu hori egitea, eta ondorioz oso ongi jarri zaie nahiko hasieratik norgehiagoka, 12 eta 7 aurreratu dira. Eta hemen esango nuke Iker Salaberriak batez ere oso ongi mugitu duela pilota, eta hori funtsezkoa izango da finalerdiei begira, konfiantza hartzeko batez ere. Andoni Gasku ere oso egoki ikusi dugu, eta Eskiroz ikusi dugu beste egun batzuetan baino dezentez deserosoago atzeko kuadro horietan sufritu du Makirriain Ezkabarteko atzelariak, eta Gaskue erosoago ibili dela esan daiteke, ezta. Ondoren gainera, bigarren zatian oraindik ere bizirik ziren, Bostantoren aldea besterik ez baitzen, baina bigarren zatian ere jaun eta jabe izan dira, ez diote buelta eman. Amianok eta Eskirozek deseroso jokatzen jarraitu du, atzean ezin aginduz, Amiano ere abagune gutxirekin, pilota txarrasko eramaten, defentsan asko ibili beharrean, eta Salaberria eta Gasku ez dugu esango aidean, baina bai eroso eta egoki jokatzen, eta euren meritua izan da batetik Amiano abagune gutxirekin uztea eta pilota gaiztoak ezartzea, eta bestetik Eskiroz ere deseroso aritzea, aurretik ere oso pilota gutxi gozatu ditu Makirriain Ezkabartekoak, eta naiz eta pilotari bermea ematen duen pilotaria denez pilota gutxi galdu, ez da eroso ibili Josu Eskiroz. Kontua kontu, azkenerako 18 eta 11 aurreratu dira, eta azken zatian ere ez da bueltarik izan, 22 eta 12, garaipen ezinbesteko garaipena Salaberria eta Gaskuerentzat. Hortxe izango dira finalerdietan, datorren astean hasiko dira Orozkon, eta bestetik berriz Amiano eta Eskirozek agur esan diote txapelketari. Unai Amiano orain buru-belarri buruz-buruko txapelketa horretan, ziur aski B-serieko txapelketa horretan zentratuko da, hortxe jarriko du fokua, inolako zalantzari gabe baldintza ikeragarriak dituen pilotaria da, buruz-buru jokatzeko, eta ea zer ikusten dugun bere partetik. Gogoratu beraz, Salaberriak eta Gaskuek 22, Amianok eta Eskirozek 12 Azkoitian.